Sariarekin zehazmo, oraindik ez daukagu oso argi, baina, bueno, guztia gastatuko dugu. Nolatan sortu ginen ez dakit zorte kontua, soilikote batzuk izarren hautsetik eta besteak eden erautxetatik. Urtean parte hartu genuelako, baina ez zegoen sorterik. Orduan geratu ginen final aurreko proban, eta gaur, aurten berriro probatzeko. Droga batzuk kosta egin zaizkigu, baina azkenean divertigarria zen. Norrez hitzak bezala sekula beteko alditugu, plazak uso zuriz, eta unido ondoen. Sentitu zenuten finalera iristean? Eta sariarekin zehazmo? Oraindik ez dugu pentsatu, baina agian biraitze bat. Mende baleno, iparrekin migrantea ez zarrotza, urrutitik etorria baizik. Guztietan oso ondo, hartzerakoan, grabaketa eta hori guztia oso divertigarria izan da. Oso divertigarria izan da esperientzia. Errepikatuko zenukete esperientzia? Bai. Eta ze asmo daukazu, sariarekin zer egingo duzue? Konplantazio bat, Antartida. Edo guztiak... Bartzelonara jotea asteburua.